Azteko modun? Bai. Bueno, egun guztioi eta mila esker gaurko prentsaurrekora etortzagatik. Gaurkoan ekimen oso berezi bat daukagu aurkezteko. Jardunaldiak, formazioa eta bereziki Kutxa Fundazioarekin egingo dugun ekimen, esan dudan bezala, guretzat oso garrantzitsua. Gazteekin eta gazteko liderrak formatzeko jardunaldiak aurkeztuko ditugu. Lehenengo hitzak eskerrak emateko. Eskerrak eman Ander Aizpuruari, Kutxa Fundazioko zuzendaria, eta noski Amaia Otazori gero berak emango digu xehetasunak. Zertan datza gaur aurkezten dugun ekimen hau? Bete esaten dugu, etorkizun jasangarri baten alde lanean gabiltzala, baina guk lanean ibiltzea bakarrik ez du inolako zentzurik. Eta noski beste eragileekin egin behar dugu lana, beste eragileekin. Baina gaurkoan eragile berezia, eragile koma artean esango nuke, gazteekin egin behar den lana aurkezten dugu. Gazteek dira giltzarriak izango dira, eraldaketa prozesu guztionen giltzarriak izango dira, eta benetan kolektibo, etorkizunari begira, kolektibo ezinbestekoa da gazteekin lana eta gure pelanoaldeekin lana egitea. Decía que Gazteeko Liderrak es un proyecto que lo vamos a trabajar conjuntamente con Kutxa Fundazioa. Kutxa Fundazioa que ya ha trabajado este ámbito anteriormente y nosotros como Diputación sabéis que tenemos algún think tank donde precisamente vamos a trabajar con la ciudadanía y especialmente con la juventud dentro del programa Etorkizunera X. Esto es una confluencia y un trabajo conjunto entre distintas instituciones. Y la verdad es que beti esaten dugu bezala, elkarlanean oinarritutako lanak beti hobeto ateratzen direla, eta kasu honetan Kutxa Fundazioarekin egingo dugun elkarlana eta gazteentzako eta gazteekin egingo den lan hau berezi izango da. No hay proceso transformador, no hay proceso que quiera cambiar el futuro y quiera cambiar los hábitos sin contar evidentemente con la ciudadanía y sobre todo los que van a ser protagonistas del presente y futuro de nuestra sociedad. Y por supuesto, si queremos un futuro mucho más verde, más inclusivo, más competitivo en Guipúzcoa, no solamente hay que trabajar sino sobre todo hay que trabajar con. En este caso, este es un proyecto que luego lo explicará perfectamente Amaia. La verdad es que nos hace una enorme ilusión en el departamento, encaja perfectamente con la idiosincrasia que tenemos en el territorio y verdaderamente si queremos hacer cambios en el futuro tenemos que formar líderes, pero líderes evidentemente en este caso los que van a protagonizar ese cambio y ese cambio lo van a protagonizar sin duda los jóvenes. Nire aldetik ezer gehiago, eta orain Anderri emango diot hitza. Ander, mila esker hemen izateagatik eta zurea da hitza. Oso ondo, egun on guztioi, eta lehen hitzak baita ere eskerrak emateko. Azken finean bai Jose Inaziori eta bai Monikari, hasieratikan erakutsi zuten jarrera eta emandako harreragatik, guk aurkeztu genuenean Gazteeko Liderrak programa, eta ulertu zutelako hasieratikan, zertan zatzan programa hori ere, eta nik uste dut, Jose Inaziok aipatu ditula, nik aipatzeko nitu nahin bat ideia eta hainbat kontzeptu, eta nik uste dut horrek ere indartzen duela azken finean elkarlan hori, eta behar horren aurrean daukagun ikuspegia bi erakundeek, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta kasu honetan Kutxa Fundazioak. Azken finean Kutxa Fundazioak nahi duena da Gipuzkoaren gizartearen garapen kulturala, zientifikoa eta ekonomikoa. Eta horrela hori bultzatzeko martxan jartzen diren ekimenak lagunduta eta bultzatu nahi izaten ditugu eta babestu, Azken finean nahi degulako gizarteak gaitasun kritikoa izan dezala, Hori gaur egun ikusten da eta hainbatetan aipatu dugu, Pandemianek sortu duen egoeraren aurrean gizarteak eman duen erantzuna eta zenbait iritzi, zientzia arloa eta sortu dien hainbat eztabaida guk uste dugu pentsamentu kritiko hori garatzea beharrezkoa dela, Azken finean lortu nahi degulako gizarte bidezkoago bat eta jasangarriago bat, denon artean.
Azken finean argi dugu, nik uste dut denok aspalditik argi daukagu Kutxa Fundaziotik eta Kutxako egunetik, baina nik uste dut gizarteak ere hori orain barneratu duela, etorkizun jasangarria lortzea dela erronka urgentea, nik hitza aipatuko nuke urgentea dela, eta oso potoloa dela. Eta bide horretan, nolabait, ez da nahikoa bakarrik joatea bakoitza beraldetik, baizik eta beharrezkoa da erakunde eta eragile ezberdinak elkarrekin joatea eta aktiboak izatea. Ez soilik elkarrekin joatea, baizik eta aktiboa izatea. Bioaniztasunari buruz, nik uste dut asko hitz egin dugula azken hilabetetan. Nik datu bat emate aldera, nik uste dut esaten dela gure planetan 80-100 milioi espezie inguru izan gaitezkela, eta azken kalkuluen arabera urtero desagertzen dira 8.000 eta 10.000 espezie artean. Nik uste dut horiek hor daudela, eta kontutan hartzekoa direla. Eta klima aldaketan ematen du etorkizuneko gai badela, baina gaur egun ja dituen ondoriak oso larria dira. Denok ikusten ditugu muturreko fenomeno meteorologikoak, migrazio klimatikoak, ozeanoetan gertatzen ari diren korronten dinamiketan aldaketak, hainbat ekosistema eta pertsonen bizilekuen desagerpena, gai guzti horiek hor daude, eta hori klima larrialdi horren ondorioa dira, edo klima aldaketa horren ondorioa dira. Eta egoeraren aurrean asko dira joera aldatzeko lanean dihardugun agenteak, eta amankomunean hartzen diren konpromezuak. Nik aipatuko nituzke zentzu horretan, Europako itun berdea, itunaren marko mundiala, eta baita ere gazteak klimaren alde. Eta guk ere, mugimendu horiekin bat egiten dugu. Eta mugimendu horrek indarra ardezan, beharrezkoa da pentsamentu kritikoa eta konplexua duen gaztedi kontzientziatua, lidergoari heltzeko preste egongo dena, eta ideia berritzaileak sortu eta implementatuko dituztenak edukitzea. Eta hor pixkat esaten nuena, Jose Ignaziok aipatu duen bezala gazteak dira gaur hemen protagonista esango nuke, eta programa honen giltzarri, berak zioen bezala. Eta guzti honengatik, azken finean Gipuzkoan jasangarritasunaren erronkei erantzuteko, lidergo hartzeko, behar dituguna da gazteak aldunduta, formatuta eta saretuta. Eta nik uste hori dira programa honi dituen baita ere ardatzetako batzuk, azken finean gazte guzti horien artean, eta hori lortuko bagenu, errezago izango delako etorkizunean helburu horiek lortzea. Eta horretikan Gipuzkoa Aldundiarekin batera jartzen dugu martxan gazteeko liderrak. Gazteko liderrak programak 2015-an guk martxan eduki genuen, ziklo bat bete zuten, eta arrakasta handiko egitasmo izan zen. Eta gaur egun, orduan parte hartu zuten gazte horiek, ez dira ingazte, eta bereien eramuetan eragiten ari dira. Eta orain planteatzen duguna da, nolabait baita ere egokitu indugu programa hori. Azken finean 2010-etik hona gauza asko aldatu dira, eta egin duguna zikloan nolabait kontutan hartu gaur egungo erronkak, gaur egungo metodologiak, abiadurak, eta gazte horien perfila ere bai. Eta orduan, nolabait gazteko liderrak bere garaian egin genuen hori, oain berrituta aurkezten dugu programa bezala. Eta horretarako hautatuak izango dira, baina Amaiak emango ditu detaile gehiago, baina 30 gazteek, azken finean lortu nahi duguna da jasangarritasunaren ikuspegi sistemikoa eta lidergo eredu eraldatzaileetan trebatu eta kompetentziak izatea. Uste degulako hori dela bidea, gero, esaten nuen bezala etorkizunean, pertsona horiek aldunduta baldin badaude, gero eragin ahalmena handiago izango dutelako. Azken finean, hori anipxka labur bilduz aipatu nahi nuena. Gazteak, ekoliderrak, jasangarritasunak, klima aldaketak hainbat kontzeptu aipatu ditugu, eta ea denon artea lortzen dugun elkarlanean, erantzun bat ematea, eta etorkizun, hobea denon artea lortzea. Eskerrik asko, Jose Ignacio, eta nik uste dut orain bideoaren momentua dela. Gazte ekoliderra izatea beste zerbait handiago baten parte izatea da. Tiene una connotación de ser consciente de lo que tenemos alrededor y empezar a fijarnos en las pequeñas cosas que queremos cambiar con una mirada más eco. Se convirtió en un ecosistema en el cual cada uno traía su disciplina, sus ideas y los poníamos en conjunto. Garapen jasangarri baten aldeko zerbait egin nahi nuen, ekintzailea izan nahi nuen, eta ideia asko falta zitzaizkidan, eta gazteko liderrak hori eman zidan. Yo la mayor transformación que he vivido es que aprender que tú solo puedes ser responsable de tus propios actos y puedes intentar inspirar pequeños microcambios en tu entorno.
Bizi gara oso deskonektatutak, burua alde batetik eta gorputza bestetik, eta desoreka horrek eragiten digu ezin elkar ulertu. Aunque seamos diferentes personas y tú y yo no tengamos nada que ver, uniendo nuestras fuerzas seguro que surge algo nuevo. Gazteko liderrak aukera ona izan daiteke esparru ezberdinetako proiektuak eta jendea ezagutzeko eta agian modu horretan topatuko duzu zure aletxoa etorkizunean nola erein. Bueno, hortxe dazkagu ez, bideoan azaltzen diran Marta, Iker, Joanes eta Aloña, lauok ekoliderrak izanak dira eta haiek oso ondo jasotzen dute zein dan pixkat espiritua, ez? Oain azalduko dizuet gehiago zertan gorpuztuko dan proiektua bera. Gazteko liderrak jasangarritasun eta lidergo eraldatzailean oinarritutako ibilbide bada, trebakuntza eta bizitzarako ibilbide bat, eta bertan helburua, bi eragileek azpimarratu dugun bezala, da gazteak ahalduntzea aktibazioa izateko jasangarritasunaren alde. Hor egingo duguna da, ibilbide hortan 4 helburu jarri zehatzak gazte hauekiko, eta izango dira alde batetik jasangarritasunaren, barkatu. Bai, aztintzet. Hoi da. Jasangarritasunaren ezagutzan sakondu eta ikuspegi holistiko bat lantzea, nahi dugu gazteek jakitea zer dan hitz egiten ari gairen gaiak, zein dian arazo errealak, zein dan egoera. Beste alde batetik, lidergo sistemikorako kompetentziak entrenatu egingo dituzte, ez aukitzeko lidergo individual bat, baizik eta bat taldean egingo duena eta batez ere planetari begira lantzen dena. Bestetik ekiteko ahaldunduko dira, ideietatik ekintzetara igarotera bultzatuko dira, ez bakarrik jakiteko nola egin, baizik eta egiten hasi eta horrela gai izateko, ez? Eta azkenik guztiarekin kontzientzia, pentsamentu kritikoa eta empatia sustatu nahi ditugu. Uste dugu 4 hauek lortuta, gazteak ekolider izango dirala eta ibilbide propio bat aukiko dutela etorkizunean. Helburua ez da formakuntzan zer gertatzen den, baizik eta zer gertatuko den gazteekin horren ondoren. Horretarako metodologia aldetik hitz egiten dugu gurutzatzen diran 3 ibilbidetaz. Alde batetik da trebatu, ekin eta izan. Trebakuntza da jasangarritasuna eta lidergoan trebatzea, gaztei eskainiko zaien formakuntza programari egiten dio referentzia, eta bertan batez ere izango dira hitzaldi, praktika egoki, talde dinamika edo tailerrak, eta beti helburu aukiko dute pentsamentu konplejo eta kritiko hori sustatzea, eta horrekatik korronte desberdinetako ikuspegiak izango ditugu ibilbide guztian zehar. Gainera, norbanakoaren hausnarketa ere bultzatuko da, eta debatea piztuko da taldearen barruan. Ez da bakarrik zer jasoko dugun, baizik eta zer sortuko dugun elkarren artean. Bestetik, ekin izango litzateke trebakuntzan zehar ikasitakoa praktikan jartzea. Partaideak batez ere hainbat era desberdinetan ekingo dute, baina nukleoa izango litzake gauzatzea proiektu bat taldean edo norbanakoan egingo lukeena da erronka erreal bati erantzun eman, baina motivazio pertsonaletatik. Ikusi dutena jasangarritasunean eta lidergoan horrei irtera ematea kolektibo batean eta batez ere trebatzen lidergo kompetentzia taldeko horiek, ez? Eta baita ere kontaktuan jartzen erakunde desberdinekin eta proiektu errealekin. Eta 3. da izan, dela garrantzitsuena eta helburua izango litzatekena. Partaideek gizarte eragile bihurtzeko bideari ekiten diote, ez? Norberak bere bide horria aukiko du edo aukitzea nahiko genduke bukaeran, erabakitzeko etorkizunean ze ekolider izan nahi duen. Ez dute denek bide berdina hartuko eta hori da landuko den gauza bat, ez? Batzuk izan daitezke kale ekintzaileak, besteak izan daitezke enpresa munduan, besteak izan daitezke administrazio edo politikan, ekolider ezberdinak izatea utzi eta bultzatuko da. En ese sentido, mencionar las tres fases, las metodologías,
serán trebatu, ekin y izan. Trebatu consiste en formarse en sostenibilidad y liderazgo transformador. Ekin consiste en pasar de las ideas a la acción, poder desarrollar proyectos que den salida o den respuesta a retos concretos sobre sostenibilidad, pero enfocados a poder crear un futuro posible y más sostenible, ¿no? Y por último, izan, que es la fase más importante donde estos jóvenes se preparan y comienzan a ser un agente de cambio. Empezarían a incidir en la sociedad durante también ya el proceso, no solo esperando hasta el final. Durante el proceso empezarían a incidir en la sociedad organizando actividades co-creadas, colaborando y compartiendo tanto entre ellos y con agentes, ¿no? Y con esas tres metodologías llegaríamos a lo que es el objetivo, ¿no? Que cada uno tuviera una hoja de ruta para el tipo de ecolíder que quiere ser en un futuro. Vale. Para todo ello, horretarako, programak aukiko du estruktura bat noski, eta estruktura horren barruan alde batetik esan beharra dago gaur aurkezten duguna dela hautaketa prozesu baten hasiera. Bai, ekoliderrak programa bera datorren 2021ko urrian hasiko da eta 8 hilabetez iraungo luke ibilbideak 2022ko maiatzera arte. Tartean gazteek 120 ordu pasako dituzte trebakuntzan, gutxi gora bera kalkulatzen da astean 3 orduko dedikazioa suposatuko dien ibilbide bat izango dela, eta horretarako saio eta gaien helburuaren arabera, saioen formatua ere egokituko da. Alde batetik aukiko ditugu saio presentzialak, 8 saio presentzial gai oso bibentzialak lantzeko, beste alde batetik aukiko ditugu 3 asteburu trinko, nun denbora luze pasako duten elkarrekin lantzeko talde kohesioa, baina baita ere lantzeko taldean garatzeko lidergo erraminta horiek, ez? Eta beste aldetik dago online egingo dan ibilbidea, ze berrikuntzatako bat bada trebakuntza hau bultzatzea semi-presentziala izatea, presentzial eta online mixtoa, batez ere baita ere errazteko gipuzkoar guztiek parte hartu ahal izatea maila berdinean proiektuan, ez? Ez da berdina Donostitik gertu bizidan batei suposatu dezakeena edo Debagoienan bizi daitekeena. Uste dugu online formatu hau gehituta, errazten dela guztien parte hartzea erraztea. Ez bakarrik geografikoki, baita ere egoeraren arabera ikasten, lanean, ari daiaran pertsonak errazago batu dezakete programa gure ustez egindan aldaketa honekin, ez? Eta orduan aukiko genituzke saio online sinkronikoak, izango liakela konektatu egin bertzea ordu batean, baina egongo dia beste hainbat bakoitzak bere ritmoan landuko ditunak. Eta noski denbora guztian jarraian eztabaidagune virtualak eta aukiko ditugu. Taldea beti egongo da lanean, ez? Horretarako bide lagunak izango dituzte, alde batetik ni neu izango naiz koordinatzaile eta zuzendaria prozesuan bertan, aukiko de sorte hori, ez? Gazteekin bizitzeko ibilbide hau eta ikusteko gazte belaunaldi berri honek ere zer ekartzen eta eskatzen digun entitate bezala baita ere. Eta beste alde batetik aukiko ditugu erraztaileak edo mentoreak lidergo eraldatzailera bultzatzeko eta baita proiektuak desarrollatzeko. Alde batetik lidergorako Julia Ramosekin lan egingo dugu, proiektuetan berriz, bai kutsakulturreneatik edo jabetikan egon daitezkeenak eta impact jabek ere lagunduko digu, ez? Eta edukiei dagokionez, esandakoa bi ardatz nagusi dazka, jasangarritasuna eta lidergoa. Jasangarritasunean helburua izanik ikuspegi holistiko bat lantzea, egingo ditugu gai desberdinak landu oso aditu espezifikoekin eta bakoitzean azalpen kontzeptuala ikusiko deu, zein dian erronkak, zein dian proiektuek interesgarriak, proiektatu izateko ze proiektu berri oraindik existitzen ez dianak egin ditzakegun. Eta horien artean, bioaniztasuna, klima aldaketa, bi ardatz izango liake, baina baita ere hiri bizigarrien esperientziak, ekodependentzia, ekonomia zirkularra, gai asko landuko dira.
Lidergoari dagokionez, lidergo eraldatzailerako bide bat egingo da, ez? Gaur egungo metodologian eta pentsamentu korrontetan oinarritua. Ibilbide jarraia izango du, 3 modulukoa, ez da izango gai soltea, baizik eta gazteek egingo dute ibilbide bat, eta hasiera izango da autoaurkikuntza bidaia bat. Munduak behar duen lider izateko bidaia bat, ez? Bidaia hasteko, gure bizi asmoa aztertuko dugu, nor naiz ni, zer eman dezaket nik, eta lidergo kolektiboari buruz ikasten jarraituko dugu. Zer egingo dut nik taldean. Baina azkenik, eta hau da helburua, bidaiak lidergo eraldatzailera eramango gaitu. Beste batzuk alduntzen dituena, kaosean lan egiten dakiena. Baina batez ere, zerbait handiagoaren zerbitzuan jartzen dakiena, ez, planeta bera. Orduan horretarako hainbat metodologia desberdin erabiliko ditugu, haien artean Dragon Dreamina, dialoga, U-teoria bea edo ekologia sakona. Bueno, eta gainera, eragile Foru Aldundiko Ingurumen Departamento eta Kutxa Fundazioa atzean egonik, badazkagu beste gauzak borobiltzen dutena proiektua bera, ez? Alde batetik, aukera izango dute programatik kanpo era voluntarioan jasangarritasunaren alde ekintza mota desberdinetan parte hartzeko, sare handia bai daukagu danon artean, eta baita ere, ondoren kontaktu sare zabal baten parte izango dira, ez? Komunitate eraldatzaile baten parte aktibo izatera iritsiko dira. Gainera, aurten beste berrikuntza garrantzitsu bat izango litzakena, EHUko Udako Ikastaroan Fundazioaren eskutik, ikastora akreditatua izango da. Ikasten ari direnentzat batez ere interesgarria izan daiteke, ze honek 4 kredituko homologazioa aukiko luke, eta horrek errazten du baita ere, behaien kurrikuluna aberazten. Eta baliagarria da noski baita ere gaur egungo beharretara egokitzeko lan mundurako, ze jasangarritasuna eta lidergoa badira bi perfil gaur egun oso egunean daudenak eta eskatzen direnak, ez? Eta, baita ere, Kutxako bestelako proiektuekin zubia, ez? Adibidez, bokazio enpresariala duten proiektuek, aukera izango dute, Kutxa kultureneako ekintzailetza formakuntzan parte hartzeko, besteak beste. Orduan. Eta zeintzuk izango dira, gure gazteko lider hauek, zeinetara bideratzen geha. Hautaketa prozesu baten ondoren, gaur hasiko litzakena, hautatuko ditugu 30 gazte. 30 gazte, 18 urte eta 30 urte tartekoak. Ez da erraixa izan, akotatzea zeintzuk izan zitezkeen, baina horri inguruan. Eta jasangarritasunean interesatuak beharko lukete, motivatuak eta aktiboak. Elebidunak, euskararen ulermena eskatuko dalako, baina ez da oinarrizko formakuntzarik eskatuko. Helburua da, talde anitz bat sortzea. Izaera, formakuntza, pentsamolde desberdinetako gaztez osatua. Hola, batak bestei elikatu eta sortzen diren ideiak indartzeko begirada gaitasun anitzak dituztenak bilatzen ditugu. Guztiak batzen dituzte, guztiek batzen dute, guztiak behar ditugu, eta motivazio, konpromesua, ekintzara pasatzeko nahia da bilatzen deguna. Zentzu horretan, gaurtik hasten da parte hartzeko prozesua, hautaketa prozesu hau, datorren hilean zehar izen emate hauek jasotzea espero dugu, ekainak 23 arte, eta ondoren elkarrizketak egingo ditugu, talde egonkor hori osatzeko, eta dana ondo badi joa, eta espero dugu baietz, urrian prest egongo ginateke ibilbideari hasiera emateko. Besterik gabe, gehitu, gaztea bazara eta zure inguruan jasangarritasunaren alde zerbait aldatzeko nahia eta indarra sentitzen badezu, ongi etorria izango zarela eta seguro ibilbide emankorra emango degula. Eskerrik asko. Zonda, mila esker. Ez teki galderari daukazuen edo alguna pregunta. Sí, yo una pregunta práctica, el coste total, porque dicen que van a subvencionar el 80%. Sí. Me lo he saltado.
proiektuko sustatzaileak diran ingurumen, Foru Aldundiko ingurumen departamento eta Kutxaeko guneak finantziatu bekatu egingo dituzte ikasleen parte hartzea 180an subentzionatuz matrikula. Eta orduan patuko dute bakoitzak 390 euro. Beraz, mesedes. Bai. El Departamento de Medio Ambiente de la Diputación Foral de Guipúzcoa y Kutxaeko gunea becarán a estos participantes subvencionando el 80% de la matrícula, por lo cual cada joven tendría que pagar 390 euros para participar. Zuri. Este galderaren bat edo, no hay más preguntas. Bueno, por nuestra parte, para cerrar ya, simplemente como bien ha explicado Amaya, bueno, el programa es extenso, es un programa multidisciplinar que toca todos los ámbitos de lo que tiene que ser esa transformación de la sociedad que perseguimos todos. Y, por tanto, pues yo simplemente felicitar a la Fundación Kutxa por, bueno, poner a disposición este programa desde el Departamento de Medio Ambiente. La verdad es que estamos encantados de colaborar, encaja perfectamente con lo que tiene que ser ese proceso de transformación social que tenemos que llevar entre todos. Y digo entre todos porque aquí o participamos todos y todos nos ponemos, en fin, de forma, con formación, con amabilidad, con criterio, con análisis, con ese espíritu crítico que se decía en estos momentos. Por eso necesitamos esos jóvenes líderes, ¿no? Eko-liderak, esaten dugu hemen. Pero esos líderes que sean los que faciliten, ¿no? Esos facilitadores que hagan esa transformación en todos los ámbitos de la sociedad. Desde la economía, evidentemente, tenemos que hacer las cosas de otra manera. Desde la sociedad tenemos que hacer unos cambios de hábitos que tampoco supongan un cambio de calidad de vida de nuestro entorno, ¿no? Todo lo contrario, pero se puede tener la misma calidad de vida con un respeto absoluto al medio ambiente, con un respeto absoluto a lo que tiene que ser ese no perjudicar, contaminar nuestro entorno y garantizar precisamente que ese mundo que algunos iremos dejando poco a poco, por desgracia, pues tenga la misma habitabilidad, las mismas condiciones de vida para los que vienen después, ¿no? Y para eso sí necesitamos hacer ese camino en conjunto, ¿no? Denok bidelagun izan behar gara hemen, gazteak izango dira noski beraiek Anderrek oso ondo esan du protagonistak bide honetan, guk instituzio bezala, administrazio bezala eta fundazio bezala gure ardura daukagu, gure erantzukizuna, eta horrelako programa bat bultzatzea guretzat oso pozgarria da gaur egun. 30 gazte izango dira, ez dira gutxi, eta urtero egiten badugu, noski eko-lider asko izango ditugu gure, denok izango gara eko-liderak, eta hori da gure asmoa baita ere. Eta benetan, mila esker, Amaia, Ander, eta nezaluten guztioi, horrelako programa bat bultzatzeagatik. Eskerrik asko zuri.